9:19 aurrera jo beharra dugu izan ere, helduden astelenean 80 urte beteko dira Gernika bataionak Pointe Grafeko gudu zelaian sartu zela. Bigarren mundu gerraren baitan Gernika bataioia. Askatasunaren ametsa liburuak borrokaldi honen parte hartzaileen eta xetasunen berri ematen du. Gurekin da Frank Dolosor kazetaria Gernika bataioia askatasunaren ametsa liburuaren idazle. Egunon. Baita zuri ere peli egunon deneri. Beno, ezinbestean galdetu behar dizut, ekarri duzun objektu horretaz metaleko kutxa batekin, etorri zara, lehen aldia da, halako kutxa batekin norbait gure elkarrizketatara etortzen dela, galdetu beharrean gaude, zer da hori? Begira hori Miguel Arroyo gudariak eskaini zidan. Miguel Arroyo gudaria zendu berria da, 101 urte beteko zituen laster, eta duela zenbait aste beraz hil zen Angelun bere etxean, eta zenbait opari egin zizkidan batetik bere lekukotasuna, eta hori eskertzekoa da, bere laguntasuna ere, lagun bilakatu baiginen, hainbertze elkarrizketa egin, eta argazki bat ere, Gernika bataioiaren talde argazki bat, ez ginuen ezagutzen, nik bederen enuen sekulan ikusi, eta hori bilakatu da beraz aipatzen dugun liburuaren azala, eta zure galderari erantzuteko peli, burdinezko kutxa hau zerrote den, olakoak erabiltzen zituztela, beraz Miguel Arroyo, Kepa Ordoki komandantearen ondotik ibiltzen zen, duela 80 urte, astelenean beteko dire 80 urte, eta olako kutsak zituzten, orduan lasterka ibiltzeko, eta munizioak ziren barne hortan, egia erran irekitzen delarik arrabots pixkat egiten du, baina irratian ere. Hori da, berdu arrabotsa. Irratiaren charma ere hori da, eta ez baita dena ikuste, menen entzuten baita begira olako. Orduan hau, ez dakit relikia ote den edo hola, gero noizbait nunbait eman beharko dut, oraingoz nik atxekiko dut, etxean dut, eta gustatzen zait erakustea, eskuin eta ezker hitzaldiak ematean, aurkezpenetan, edo hemen edabideetan, Miguel zenak olako bi zituen etxean, eta jantzidan, bat oparitzen dizut nahi baduzu, eta egiaren gustora, naiz bat ere ahmazalea, den bezala errateko, ze hau azkenean gerlaren eta lekukotasun zuzena da, bunkerrak ditugun bezala eskuin eta ezker gure kostaldean, eta hau ere han erabilizen munizioak emateko, eta balak, eta gero hemen, eta holaxe, eta hau erakutsi behar dela, noizbait emanen dugu, ez dakit, toki publiko batean, museo batean, edo fundazio batean, edo, baina baldintza bakarra izanen da, denen esku egotea betirako. Noski, justu, bala asko jasoko zituen, kutxa horrek duela 80 urte, Euskaldunak bigarren mundu gerran parte hartu zutelako, eta Eusko Jaurlaritzaren baitan, ez ezaguna den kontua da, nola definituko zenuke Gernika bataioia? Begira, munduko bigarren gerlan Euskaldunek parte hartu zuten, nola ez? Ipar Euskal Herrikoek hasteko, eta ikusten da, gure herri guzietan, Siberuan, Baxenafarroan eta Lapurdin, herri guzietan badire oroigarriak eta hilen izen eta deiturak, nik hortik dut, lotura zuzena, senperetik, azkainetik, eta inguruetako herrietatik, familian berian hilak izan bai genituen, baina zurrunbilo hortan, egia da, Espainiak ez zuela parte hartu. Gero hori ere sakonduko dugu, zeren lotura zuzena ere izan zuen, Frankok naziak laguntzeko, eta naziak ere ederki bizi izan ziren gero, bertziak Gipuzkoan, eta hemen Donostian, bai gerla denboran, eta ondoren ere urte luzeetan. Baina, hor, bataioi bat sortu zen Eusko Jaurlaritza, ura ere erbestean zelarik, eta Ego Euskal Herriko 4 lurraldetako euskaldunek, beraz, frankisten errepresioaren gatik, ezin jasan zelarik hemen bizitzea, deliberatu zuten, erabaki zuten, Ipar Euskal Herrira jotzea, gero Frantziarat ere bai, eta han Espainiako gerrillerorekin, eta hor, ari ziren, resistentzia moduko zerbait egiten. Kontua da horien asmoa zela, Unión Nacional Española horrek nahi zuen Espainiarat itzuli lehen bailen. Eta Jaurlaritzak, eta informazio sare zabala zuen, eta bazakien hori, bere buruaz bertze egitea izanen zela, zeren muga biziki ongi zaindua baizen, eta saiakerak izan zirelarik, egiazko sarraskiak izan baiziren olako operazioak. Orduan Jaurlaritzak pentsatu zuen hobezela Euskaldunak biltzea, Kepa Ordoki komandantearen inguruan, agindua eta eman zioten ari, eta hori ere biziki interesgarria da, erakusten baitu bataioi horrek zuen anistasuna, eta hori ez da maiz gertatzen gure herrian, gure nazioaren historian, alde batetik jeltzaleak biztan da, baina sozialistak, komunistak, anarkistak, ANV
Eusko Abertzaleekintzako kideak ere bai nola ez, komandantea buru zelarik, eta hor bazen batasun bat denak agirrezaleak zirelako. Eta asmoa zen, beraz, bataioi bat sortzea, aliatuak laguntzeko, Puente de Graveko borroka hori egiteko, beraz, duela 80 urte, 1945ko apirilaren 14 goirat, eta hor ikusten da, Gernika bataioia izenak berak, egia da, olako indarra bat duela, zergatik Gernika eta maiz aipatzean, gure liburua do gure lanak, jendeak erraten du, bai, Gernika bombardaketa, ez du lotura zuzena, edo bai, zeren Gernika ze izan zen Gernikako bombardaketa munduko bigarren gerlaren entsegu orokorra, eta errepika osoa, eta armak saiatu zituzten, eta erakutsi, goiti, kasu, olakoak izan daitezke gehiago, eta hori izan zen azkenean. Eta orduan azken gudan, lehen biktimak, hau da, Euskaldunek parte hartu behar zutela, eta Euskal Brigada hori, ordokiren inguruan sortu zuten Euskal Brigada, deitzen baizen, Gernika bataioia izena eman zioten, eta lehen biktimak parte hartu behar zuela azken gudan munduko bigarren gerlan. Hain zuzen, aipatu duzu Miguel Arraio, Kepa Ordoki, liburu honek baduena da, gudari askorekin hitz egiteko aukera izan duzula? Hori ohorea da, eta horrea izan da, urrezko orduak, jendeak erraten da, zuk diamantearekin lan egiten duzunik erraten dutez, balio gehiago duen eta gaiarekin ari naiz, jendeekin ari naiz, eta hortaz ere badakizuzuk hainiz, zer den olako elkarrizketak egitea, denak dira gustagarriak, gure lanbidean, elkarrizketa guziak, interesatzen zaizkigu, baina horiek egiaran zinez bereziak dire, eta ni berant etorri naiz, gai hortara, duela 10 bat urte, eta pasaziren jadanik 70 urte, baina beti balio du, zerbait egitea, zeren orduan dokumental bat egin genuen duela 10 urte, eta han bi gudari mintzahazi genituen luze eta zabal, eta ondotik bertze bi gudari ezagutzeko ohorea, zoriona, aukera, nahi duzun bezala erraten ala, baina ohorea bereziki, elkarrizketatzeko eta gauza guzi horiek baiestatu eta berretsi dituzte. Orduan gure dokumentala oso da, Gernika bataioia zer izan zen, aipatzen dugu, baina liburu batek orain aukera ematen du gai hori sakontzeko, barnatzeko eta bereziki testu ingurua lantzeko. Zeren eskualegia zatitua da, gure nazioa zatituegia da, eta zenbait lan egiten ditugularik ere, zatiketa hortan oinarritzen gara. Eta ez, ikusi behar da, Hego Euskal Herriko 4 lurraldeak elgarrekin zirela, zeren parte hartu bai zuten eta Nafarrek ere bai, hori alde batetik, eta gero, Ipar Euskal Herria, bakizu gai bat egitean, aipatzen da, edo hegoaldekoa, edo Gipuzkoakoa, mundua Hendaian edo Irunen bukatuko baliz bezala. Ez, azkenean, biztan da, muga hor dela, eta orduan ere hor zen, eta orain ere. Bainan, muga Euskaldunek jakin izan dugu baliatzen. Alde batetik bertzera pasatzeko, handikunat, hemendikarat, interesatzen zaigularik, bortxaz batzutan, edo gehienetan. Bainan, hor da, eta laketzen gara edo integratzen algara Euskararen bidez, adibidez, nahi dut saratik etxalajera doalarik edo jartzundik baigorrirat, Euskarak ere hor badu. Orduan, hartu behar dugu ere behingoz, egiten da, baina ez aski, testu inguru osoa naiz eta gero egia da. Hemendik Gipuzkoatik edo hegoaldetik eskapatu Ipar Euskal Herrirat joateko edo gero Frantziarat, baina eta han, biztan da, ikaragarriko zurrunbilua zen ere, munduko bigarren gerla hori, nazien okupazioa 4 urtez Hendaiaraino, naziek egin zuten lehen gauza izan zen mugaraino etorri, eta Hendaian Frantziako bandera kendu, beren esbastika emateko. Orduan, gauzak ez ziren erresak, baina horrek ere gudariek bazuten, jatanik bazituzten, beren konbikzioak edo beren naia, beren gogoa. Baina ikusi zutelarik, han ere norako indarkeria zen, horrek ere gehitu zituen, eta Gernika bataioiaren ekarpena hori da totalitarismoa, diktadurak borrokatzea Euskadin, Euskal Herrian, etxean, baina baita ere munduko edozein tokitan. Orduan, ekarpen txikia edo mugatua dela aitortzen alda ere, 200 gizon ziren, 60 milioi hil
eta gerla osoan, eta baina hala ere 5 gudari hil ziren, 17 zauritu, eta ekarpen mugatua, baina ongi erakusten du, demokrazia eta askatasuna denetan laguntzeko eta sustatzeko prest direla. Horri, ibilbide guzti horiek akaso horrezkatu ditzaken gudari bat ere bada, Pako Perez Lusarreta, Jaurritan jaioa, gero Irunera joana, gero Bigarren Mundu Gerrarekin, Bordele aldera iota, gero mugalari izan zen, Meliton Manzanasek torturatutako pertsona bat, ez dakit zer esango zenuke berari buruz? Egia jan Pako, profeta zen. Mintzatzen zen, ez dakit, baina botatzen zituen, ikaragarriak eta beti, gainera uztartzen zituen, eta gustatzen zait biziki, uztartzen zituen eta goi mailako edo gogo eta biziki sakonak eta umorea, eta pixkat zakarretik ere bazuen, orduan botatzen zituen, baina eltortzen zitzaion bezala, eta ikaragarriak botatzen zituen, eta bakizu elkarrizketa batean batzutan, moztu behar duzu, edo berekin dena atxikitzen atzin, balio zen, eta osoki oren bat, 2 ordu. Eta behin Pakok erraten zigun beti, gisa guziz hemen badakizue gaztelania zearekin, baina hemen ez da deus aldatu. Euskal Herrian, Irunen, Gipuzkoan, ez da deus aldatu, 70 urtez. Nik erraten nion, ala ere zenbait urrats egin dira aintzina, Gernikako autonomia estatutua hor dugu, Nafarroa garaiak ere badu berea, geroztik Ipar Euskal Herriak ere zenbait urrats egin ditu aintzina elkargoarekin, hori guzia askiote den, eguneroko eztabaida da, eta entzaiatzen gara aintzinatzea, baina nik erakusten nion, ala ere Pako, errazu, ikusi zuek nundik etortzen zareten, hemen zenbait urrats aintzina egin direla. Ez, horako eztabaida batean enuen sartu nahiarekin, 83 urte zituen jadanik, nik kazetaria bertzerik naiz, eta entzuteko naiz, baina galdetzeko ere bai, eta erraten nion, begira, nik ez dizut kontra eginen Pako, baina erraidazu zergatik, eta hortan gelditzen zaren, eta begira, simplea da, oiek errepublikak kendu ziguten, ez dute sekulan berriz ezagri, beraz, hemen, Republika ezartzen ez duteno, itzultzen ez diguteno, hemen, Irunen, Gipuzkoan, ez da deus aldatu. Eta hori hain sano eta hain garbi entzutea ere honek egiten du, kazetari moduan, baina herritar moduan ere, zeren egia da, galdera egiten ala, Errepublika zaleak nun daude. Ez bakarrik hemengoak, Frantziakoak, zergatik ez zuten lagundu. Espainiako Errepublika, eta geroztik ikusten duzu, monarkia parlamentarioa dagoela, eta Felipe Seigarrena ere hor dabilela, baina nork ezarri ditu goiek. Orduan, Frankok, denek dakigun bezala, eta azkenean hemen, Espainian, bazen Errepublika bat, zenbait urrats eman zizkiona Euskal Herriari, hori guzia hobetzen altzen. Eta gainera bada gauza bat, beti erraten dut, zientzia fikziorik ezin da egin, baina historialariek berek erraten dute beti, Euskal Herriak momentu historiko bat izan balin badu, behar bada, ura izan zen, duela 80 urteko, gauza hori, zergatik. Munduko Bigarren Gerlaren ondotik, Hitlerek bere buruaz bertze egiten du, Mussolini hiltzen da, eta pentsatzen da, aliatuek laguntza emanen dutela Franco erojarazteko. Eta ezen gertatu, baina egin izan balute Errepublika berreskuratuko zen seguraski, eta Errepublika eskuzabala izan ziteken, ikusiz Euskal Herritarrek, Jaurlaritzak, eta nolako leialtasuna izan zuen, nolako zurrunbiro batean. Eta garai hartan, estatu bat sortu zen, adibidez Israel. Geroztik gaizkitzulikatu dire gauzak, eta hori bertze solas bada, agian, espero dut, Euskaldunek hobekiago eginen ginuela. Baina, behar bada, ez dakit, estatu konfederal bat, edo autonomia area handiagoa, edo behar bada, Euskal Estatu bat, edo galdera ikurrarekin, baina egia da, Agirre lehendakariaren gogoan zenten, harek sustatu zuen hori guzia, gero Leizaola eta Kepa Ordoki komandantearekin eta baina hori zen, dena pentsatua zen. Jaurlaritza hor zen, lehen gauzak, badazkizkueten denek egin zituzten eta lehen neurriak, Euskara sustatu, eskola, unibertsitatea, ertzaina bera, eta hor Gernika bataioia ere izan zen ertzantza sortzeko embrioa, ordan dena sortua zen, Radio Euskadi bera bazen, Ipar Euskal Herritik ari zena, ospitale bat bazuten Larrozore bidarten, gudariak eta aterpetzeko eta hartatzeko. Orduan hori guzia pentsatua zen, eta orain ezin da,
hainbertze urtean ondoren pentsatu ze izaten alko zen, ez, baina izaten alko zen, eta hor ere, Gernika bataioiak, horregatik erraten dut, egia da, gai honi buruz gauza frango idatzi da, eta ari dire taldeak ere hanta hemen gauzak aipatzen, eta hori guzia hona da, azkenean gu etortzen gara orain, mainan kate luze baten, kate begi bat bertzerik ez da, nik eskertu nahi ditut, Iñaki Fernandez historialariak egin dituen lanak, Jean-Claude Lajonde historialariak ere bai, Mikel Alvarez Rodriguezek ere irundarrak egin ditu zenbait elkarrizketa sakon ogoi bat gudariekin, filmak, tuduri, zenbait elkartek ere edo fundazioak edo Kepa Ordokiren inguruan ere egiten den lan guzti hori, eta elgar osatzen dugu gisa berean, eta egia da, gai frango badera Euskal Herrian, baina hori zinez berezia da eta gustagarria, bereziki lau gudari ezagutzeko parada izan duzularik, ez? Hain zuzen ere, simbolo hori edo aipatu duzun hori duela 80 urte, horre historiarako unegako bat bizi izan zuela Euskal Herriak, hori ere ederki asko irudikatzen da Gernika batalioiaren funtzio bikoitzan, lehen pausua baitzelako aliatuekin alik eta harreman hoberena izan, ostera Euskal Herria askatu alizateko. Hor, gudariek behintzat galdetu behar dizut ere, sentipen hori zuten, beraiek jakintzat zuten, bigarren pauso Euskal Herrira, Hego Euskal Herrira sartzea izango zela, hori beraien bizkarrean gelditu zen? Batzuak bazakiten, eta berze batzuak ez zuten hain argi. Orduan hor ere aginduak edo nola eman ziren, edo xehetasunak nori, eta baina egia da, bederen egin zuten aliatuak lagundu zituzten, eta hanberian, Puente de Graven, orain ere, jende xaharrak eta erraten du, gizon horiek gure maitasun osoa merezi dute, ez dugu anzten, haiei esker ere, libru gaudela gaurko egunean. Eta anistasun batean, brigada hortan, bataioi hortan, baina ondoan ere bazen Libertad bataioia, eta gero baziren gehiago, katalanak, aragoikoak, somaliarrak, magrebtarrak, uste dut hori ere garrantzitsua dela biziki azpimarratzea eta bereziki jakinaraztea Frantzian, zehoran Frantzia, denara frantses Frantzia, baina nahiek ere ikas dezatela beren historia eta ikus dezatela nondik duten gaur egun eta duten askatasuna, anistasun handi bati esker izan dutela. Eta gero, biziki interesgarria da, Parisen izan zuten misio sekretu hori, munduko bigarren gerla bukatuta Europan, ertzantza sortzeko, edo, hori, Euskal Herria askatzeko, Gernikarat itzultzeko, Irunera lehenik, eta Irun aipatzen dut asko, baina atea delako, eta Irunek ere badu garrantzia handia testu inguruan, eta Irun eta bertze guziak nola ez. Baina, hor ere deigarria da, zergatik sortu dena pentsatua baizen, zeren, orain ere ikusten dugu, ez da aski diktadura bat paretik kentzea, agintetik kentzea ikusten dugu mundu osoan, batzutan herritar askorentzat makurragoa da gero, momentu transizio hortan, liberazio garaian, Frantzian berian ere, bakizu, ez da dena xuria edo beltza izan, eta batzutan arrazoinarekin, eta gehienetan gabe. Orduan, hor ere, ertzantza sortu behar zen, barne segurtasuna bermatzeko dena pentsatua baizen, ezen aski Franko paretik entzea. Gero hori guztia ezen egin, galdera da traizioa izan ote den, baina historialariek erraten dute, traizioa izateko berda ituna izan, itunik ezen izan. Hala ere, solasek edo elkarrizketek, eta gero Franko bezalako pertsonai batek lagundu dituna zen, eta neutroa omen zela nahi dut. Baina ez da sekula nola izan, eta denek badakigu, eta liburuan ere zenbait froga gustora idatzi ditut, zeren han Puente de Graveko bunkerretan eta sartu zirelarik euskaldunak ze ikusi zituzten burdinezko latak, ez hau bezalakoak baizik eta jateko, eta horiek guztiak denak espainolez idatziak. Beraz, Espainiak izan du lehen lerroko ardura, kontu hortan, naziak lagundu ditu, al izan dituen guzietan lehen erran dut. Endaiaraino etorri zirela, bunkerrak endaiaraino eraiki zituzela Hitlerrek eta zergatik ez zuten segitu gero, betiadanik egina baizen, edo bertzen horbaiten esku baizen hori, adostasun batean. Orduan hori guzia, garrantzitsua da testu inguru hori, batzuek ezagutzen dugu, aipatzen dugu, baina uste dut beharrezkoa den eta berriz aipatzea zeren orain, egun hauetan, asteburu hontan eta
astelenetik goiti, Frantzia guzian ez da berzerik aipatuko, Europako zati handi batean ere, guk ere behar dugu gure ekarpena egin. Ta ez bakarrik liburu honekin, baizik eta elkarteek eta egiten duten lana, atzo berian Bilbon bazen eta historialari baten konferentzia ere, hitzaldia, eta egia da, Gernika Bataioiaren historioa ezaguna dela, zenbait aldiz aipatu izan dela, Gernikan berian badire oroigarriak, dola 30 urte eginak, dola 10 urte gehituak eta berastuak, baina nik uste dut urte guziz, edo bi urtetik behin egin behar dugula olako ekitaldi haundia, zeren hori biziki garrantzitsua da, eta ikusiz Frantzian zein ongi egiten duten, hori guzia, eta nik parte hartzen dut, beti, eta galdetzen diate batzutze egiten duzuzuk, eta mirtze frantses banderen erdian edo, gure historioa da ere, eta guk ere behar dugu gure burua erakutsi. Ez gure burua, baizik eta gudariek egin zutena horroitarazi. Gudariak orain zenduak dira, denak guk dakigula. Baina, senideak hor dire, lagunak ere bai. Eta guk lagundu behar ditugu, segitu behar ditugu, zeren gauza bada, triste da. Arroio zendu delarik, eursketetan ginen, eta ze tristezia. Hainiz tristeagoa litzateke, hori guzia ez aipatzea eta ez jakinaraztea, gainera gudari batek eman zigun agindua, agindua edo gomendioa, idatzi zuen, Fernandezek eta gaur egungo euskaldunak jakintzazu eta jakinaraz ezazu guk ze egin genuen. Eta hori ez dakit nori mintzatzen zen, neri duitzen zait, neri mintzo zitzaidala, neri edo gu bezalako eri, holako gaiak interesatzen zaizkigun eri hasteko. Horrain zuzen, akaso eraldaketarako eragin handia izango zuena zen, Erresuma Batuaren printzipioa, Churchillen printzipioa, etxai berria, komunismoa zela, baina Gernika Bataioira itzulita hor, bigarren atal bat ere izan zuen, aipatu duzu, Rothschildeko komandorien, baina gero ere desmobilizazioaren garaia heldu zen, garaia hau, amaiera hau ezen hain ponposoa izan. Ez, egia erran kolpe ikaragarria izan zen, zeren batetik entzuten duzu, largo urte, De Gaulle generalak berak erraten, Frantziak ez du sekulan antziko euskaldunek egin duten indarra eta sakrifizioa, eta gero hor gauza bera da, euskaldunak beti galtzaile, azkenean hitz ederrak, ederrak, erraten den bezala, eta gero, errandutan bezala, traiziorik, itunik ezen, baina zerbait egiten alko zuten, demokrata gisa, errepublikar zale gisa, eta ikusiz, eta gainera batzutan, petsatzen duzu, hola utziko ditugu gauzak, urte bat edo ikusi arte, baina 30 urte gehiago iraun zuen Frankoren diktadurak, hori kolpe ikaragarria izan zen, eta pertsonalki erraten digute, ikusten zuten beren herrialdea ze plantan edo ze egoeretan zen, eta Ego Euskal Herria, Ipar Euskal Herria hasi zen berreraikitzen albezala, baina mugan bizi izan ziren denbora luzean, Urepelen, Bankan, Esnazun, Bastida auzoan hor Baigorrin, Bidarrain, Itsasun, Ainoan, asko, eta hor ere, bakizu, biziki gaizki pasa zuten. Momentu batean, Jaurlaritzak Baionan zuen ordezkaritzan, zenbait jantzi banaketa egin zuen. Gudari guziak joan ziren. Bila, horrek zer nahi du. Beharra bazagola. Oida. Eta pobrezia, miseria, eta gu askatu gintuzten, eta gero gaizki pasa dute. Eta gero askok erraten dute, arraroa da ez dute sekulan kontatu familian zegertatu zaien. Nik erraten dut, iduritzen zait. Gizon horiek bizi izan dituztela. Hau da, gazte denboran, eta gazteak, 17-18 urteko mutiko ez ari gara, gizonak, mutikoak nik erran ezake. Eta horiek ze ikusi dute, ze jasan dute, eta gero egin dute egin behar zuten eta ederki egin zuten, eta horregatiko horatzen ditugu orain, zeren hau ez da filma bat edo irratsaioa edo liburua, hau omenaldia da, aldi guztiz hitz hartzen dugularik. Eta ze pairatu zuten eta gero egin dute beren bizia, ezkondu, batzu Ipar Euskal Herrian egon, gehienak ere noizbait itzuli ziren unat, egoalderat, baina
batzu Bordelen edo Oksitaniako Tolosan ere eta handire ondorengoak eta hola eta biziki zaila izan da. Biziki zaila eta gero bada gauza bat, ze miseria eta ze sufrimendua beti aipatzen dut Mujika Arrizabalaga Donostiako familiari ze gertatu zitzaion. Guk dokumentalak grabatzen ginuelarik duela 10 urte, errantzi duten Arizarete Antxon Mujika gure anaia aipatzen, baina guk ez dakigu ze gertatu zaion. Guk bakigu Frantzian hil zela, baina nola eta nonden ez dakigu, eta nik orduan jakin nuen. Gainera oso simplea da, Aitor Estebanek eman zigun informazio hori. Bere kabuz, lan zen baititu, historia gaiak. Eta jakin zuelarik dokumentala egiten genuela, eman zigun, gudariak, Gernika Bataioko gudariak, olako hilerri batean daude. Eta nik orduan hori ikuskatu nuen lankideekin, eta arratsean berean izaten dugu dei hori, albistegitan, telebistan aipatu bai ginuen. Eta orduan eganean, bihar berian banoa zuek ikustera Donostiarat. Eta hemen, gertatu zitzaidan, nire lanbidean izan dutan gauzarik indartsuena, Antxon Mujika 1925 sortu zen hemen, eta gero anaiarrebak zituen, Guillermo, gazteagoa, pixka bat, geroztik zendua dena, eta Carmen, 29 sortua. Eta inguruan ziren, beren hiloba guziak negar batean, kasik belauniko nituen aintzinean, eta ari ziren erraten, errantzazu nahi dugu jakin. Azaldu nien, ibilbidea egin genuela, Antxon Mujika horrek. 19 urtetan, ies egin zuen Donostiatik. Zer represioa zuen, presoa txiki zuten pixkat, panfleto bat zuen gatik, edo berdin du, gisa uziz, gauza bat egin edo bertzia egin, beti represioa, betikoa. Zentsura eta diktadura, hola da. Eta pasatzen Ipar Euskal Herrira, han ordoki eta bat egin zuen hangoekin, brigada montatzen zutela, sortzen zutela, parte hartu zuen, Puente de Graveko lehen egunean, beraz duela 80 urte, heldu den astelenean, mina bat zapaldu, bigudarik, hanberian dena zapartatu dena lehertu, hanberian hil, eta hanberian eortzi zituzten. 2 urte geroago, 27an, eraman zituzten Lesparreratzen. Medoken bada herri bat Lespar. Eta hori guzia dokumentatua da, prefetak egin zuen zeremonia ofiziala, banderekin, ikurriñarekin, ikusten dira hilkutsak, Leiza Oralen lehoan, Kepa Ordoki ere bai, eta eraman zituzten Lesparrera. Eta handik urte batzuetara, beraz informazio hori izan genuen, Reto, Charente Maritim departamentuan, hori da, Arraian eta Zentartean, aski urgun hemendik. Hori jakenera zinean, negar batean, ari ziren erraten, orain badugu arazo bat, nola eginen dugu zu eskertzeko. Guillermo hori erran nion, zu egon zaitela sai gizona, emaizkidazu eskuak, besarka gaitezen, eta irribar batekin badut aski. Zena duzu, nik badut nire lana, hola suertatu da, ikerketa hori egin dut, enaiz bakarra, dakizu bezala, arantzadik egiten dituelarik lanak adibidez, gauza bera gertatzen da orain ere, familia asko zain baita, nun dituzten ondokoak, nun diren hilak, nun diren gorputzak. Eta hortan da difentzia fasistekin, beti erraten dute goari garela lehenoko zauriak eta mugiarazten, gezurra, nik erraten diat, zuek bederen badakizue, aitatxe amatxi burasuak anaiarrebak, nun dituzuen eortziak, guk ez. Hortan da difentzia. Hortan da desberdintasuna handiena. Eta hortan, ez du segulan amore emanen. Hori gertatu baizait. Eta Mujika Arrizabalarekin bururatzeko, handik hilabete batzuetara, Koro Mujika, beraz, adiskidea handia bai gara orain, Carmen izeba ereman zuen hilegira. Lore sorta eskaini zion, eta errantzion, Antxon, 70 urte pasa dira, baina hemen naiz. Eta hori da, Euskal Herriko familien historia. Eta horregatik segitzen dugu, eta segituko dugu isildu gabe pelizeren olakoak gertatuak, baina hemen berian Donostian dola 10 urte, baina horregatik segitzen dugu, eta orain ere argitzen albalin badugu zerbait, egan nahi dut, ez gara hau ez da historiari buruzko liburua bakarrik, bada historia. Baina bada aktualitatea, zeren hemen berian gertatu Donostian, orain egan dudana, eskuin muturra ikusten da gora eta gora denetan. Egoaldean ez hain merze, baina hor da. Eta baldintzatzen aldu asko Madrildik eta toki askotatik. Baina Ipar Euskal Herrian begirazazu zertan garen. Azken hauteskundeetan,
errian, udalerrian, 60%an, lehen indarra eskuin muturra. Bistan da, bozka emaile guztiak ez dira, batean hola bilakatu, baina bozka ematen diote holakoei. Eta den urtean herriko etxetako hauteskunde datoz. Eta behar bada, hauteskunde legegileak ere nok daki, François Bayrok noiz arte iraunen du. Eta hor ditugu, orduan orain panorama pixka bat aldatu da, baina begirazazu, orduan aktualitatea zari naiz, aktualitatea zari gara, eta guk ere badugu ardura bat, bistan da guk kasetalariek, bakotxak bere gizan, behar dituela bakarrik gertaerak aipatu eta hortan mugatu. Baina behar dugu ardura bat ere, nahi dut zenbait balore sustatu behar ditugu, eskuara, eskualtasuna, lujaldetasuna, feminismoa nahi duzun guzia, baina baita ere eskuin muturraren aintzinen ezin dugula egon isilik. Egia da, denak mintza hazi behar ditugula eta haiek ere, eta bereziki, edabide publiko batean ari garerarik, gure kasuan bezala, gero bertze batzuek, bertze erabakiak izaten aldituzte, baina hor ere, eran nahi dut, gure lana egin behar dugu, baina sekulan ez bezala, eta erakutsi ze arrisku izaten alden, eta begirazazu, Gernika bataioiak, Frankoren kontra borrokatu zuela hemen hegoaldean eta nazien kontra Frantzian. Eta hori historia da nahi bauzu, nik uste dut aktualitatea dela. Noski baietz. Denbora gainera etorri zaigu eta lehen aipatu duzun bezala, lan hau eta elkarrizketa hau bera ere posible badin bada izan dadila gudari hoiekiko omenaldia. Frank Dolosor, eskerrik asko goiz honetan gurerat izatea, etortzeagatik. Mil esker zu ere eta nahi duzen arte.